Gaur, Eibarren, Euskal Herriko torturaren aurkako egunaren testuinguruan, Joxe Arregi torturapean erail zutenetik 45 urte betetzen direnean, adierazpen honen bidez zuzentzen gatzaizkio Euskal Gizarteari eta Hego Euskal Herriko instituzio gorenei, Euskal Herriko torturatuaren sarearen izenean. Eta ozen adierazi nahi dugu aitortzaren garaia dela. Espainiar estatuko segurtasun indarrek Euskal Herrien modu sistematikoan torturatu dutela. 5.000 kasutik gora dokumentatu dira, eta horiei guztiei aitortza eta erreparaziorako mekanismo ofizialak eskaini behar zaizkie. Bizikidetza demokratiko bat eraikitzeko oinarrizko abiapuntua baita hori. Eusko Jaurlaritzari, estatuko biktimen aitortzarako Euskal Autonomia Erkidegoko legea berritzea eskatzen diogu. Epealdia zabaldu eta aitortza eta erreparazio mekanismo integral bat bermatzeko beharrezko ekinbideak eta adostasun politikoak sustatuz. Zentzu honetan, tortura pairatu dugunon eskaerari erantzun behar zaiola agerian usteko asmoz, bildu ditzakegun aitortza eskaera guztiak Eusko Jaurlaritzan erregistratuko ditugu. Nafar gobernuari, 16/2019 foru legearen bidez, Nafarroan 1960tik 2011 bitarteko tortura kasuak aitortuak izaten ari dira dagoeneko prozesua zabaldu zenetik. Horregatik, frankismo eta trantsizioa harago ere, ehunka herritarri tortura aplikatu zitzaigula aitortu dezala eskatzen diogu. Dagozkion ardurak bere gain hartuz. Herri honetako eragile politikoek betebehar demokratiko bat dutela deritzogu. Tortura ez delako iraganeko kontu bat. Aitortu eta erreparatu beharreko zauri bizi bat baizik. Euskal Herrian, egia, justizia, erreparazioa, ez errepikatzeko bermeak eta memoria osoa oinarri izango duen etorkizuna eraiki nahi badugu, zergatik torturatu gintuzten argitzeko garaia da. Metodo krudel honen aplikazioa noren aginduz ahalbidetu den, nork eta nola baimendu zuen jakiteko garaia da. Etorkizun publikoak hartzeko garaia da. Eta batez ere, tortura politikoaren aplikazioan egondako impunitatearekin amaitzeko garaia da.